Kaixo, pilotazaleok! Hemen gaude Nafarroa arenako ateetan, hemen sadar ondoan daukagula. Eta gaur finala handia, hemen neuri ari du, Iruñean, baina gaur finala handia da, eta egun polita pilotarentzat. Elordi Zabaleta, Laso Dimaz, nor da favorito joan? Nik Zabaleta esango dut baina ez dakit, gero, amoztuko dut gero, ez da dira. Bueno, hor barruan gertatzen den guztia, bideo honetan ikusi galko duzue. Zorte hon bioi! Bai.
Bueno, hemen gaude beste txapeldunarekin, Aitor Elordirekin, zorionak Aitor. Opa, eskerrik asko, Mikel. Bueno, zer sentitzezu zure lehenengo txapela, finala, partida azia hitz egin dugu, baina nik nahi du jakin eta jendean, el txokon nahi du jakin, nola sentitzen zaren? Bueno, oso ondo sentitzena, ez? Azkenien garaipen bat. Eta finala partiduen zier ez dut disfrutatu asko, azkenien oso intensu izen dalako niretzako behintzet, baina nik uste nervioak eta presioa ondo kudeatu dutela eta sendo ona zela, batez be defenditzerako orduen, gero atakin ez da frontoi errezabe, gantxoakin angulo topatu arren ez da korritzen pelotak eta defenditzeko aukera hori emoten dugu, baina nik uste pareja moduen funtziona gule, bai Josek eta bai nik, eta horregatik hogeta bireldu gazela. Aura ausart jokatu duzu? Bai, eta hori izan nire helburu, ez? Azkenien semifinaletako partidu horretan enaban ausart jokatu eta nik uste horregatik ez gendule partida irabazi eta gaur gauzak eta gauzekin klaru tornaz, mentalidade, banek izen ze mentalidadekin jokatu binaban pelotan eta azkenien horrekin urtena kantxara eta esatute moduen nik uste funtzionau da bela. Aizi pasatzen un final erdietan? Bai, oso gaizki ez, azkenien nik uste hori kanpotik nabaritu izen zala, baina azkenien zenbat eta egoera gehiago bizi txapelketan zehar, azkenien hobeto, azkenien egoera denetatik ikasi beharra daudelako, eta hortik atera nitxun konklusinuek, klaru egon ziren zeintzuk izen ziren, ez? Eta azkenien gero legiako hirugarren partidu horretarako konklusio horrek balio izen zoztien, ausart jokatu naban eta gaur berdin, ez? Eta nik uste horri esker txapela lortu gule. Mozu eta txapelduna, nola aldatu zaizun bizitza azkeneko 8 hilabete hauetan, ez? Ba, jolan da, azkenien esasun moduen, azkeneko 8 hilabetetan jauzi handia egin dut, hor, bigarren mailako partidu jokatzetik txapeldun izatera, baina nik badakit azkenien. Egoera niretzako asko ez dela aldatzen, momentu hauek asko disfrutau biherra dauzelako, azkenien harin pasatzen dilako, eta hori da nik uste txapelketa guztixen erabiloten mentalidadi, ez? Une bakoitza topera disfrutatzera eta nik uste horrek eru ostela txapela hau irabaztera. Eta orain zer, jorga ederra, botako duzu? Bai, azkenien lagunekin disfrutatzera, ez? Azkenien une privilegiatuek diela usteot, honako hauek, eta txapela irabazi edo naizta galdu, topera disfruta biharreko momentuek die, eta hori yengo. Unkituta zaude? Beti, ez? Azkenien unkitzeko momentu ediezelako, ez? Azkenien naizta txapelo esatut moduen, final hori edo jokatzerako momentuen sufri du, behin partida bukatzen da nien, nervio denak eta bertan bera geratzen die, eta gehiago disfrutatzen hasten za, eta esatut moduen, nik uste. Bai galdu da bienak eta bai irabaxio guztenak, disfrutatzeko motibo asko ego zela. Zorionak eta disfrutatu, momentu honetaz. Eskerrik asko zuei. Bai. Pa.